Urruneko lurralde batean bidegabekeria sakonak bizitza asko ilundu zituen. Nelson abokatu gazte ausartak bere herria, apartheid, azal kolorearen arabera pertsonak bereizten zituzten arauak, pean sufritzen ikusi zuen. Erabaki izugarri bati aurre egin zion, isilik egonala justiziaren alde borrokatu, dena arriskatuz. Nelsonek borrokatzea aukeratu zuen lege bidegabeen aurka indartsu hitz eginez. Askatasunaren alde elkarrekin egon behar dugu adierazi zuen itxaropena piztuz. Haren hitzek boterean zeudenengan ere haserrea eragin zuten. Handik gutxira atxilotu eta kartzela zigor luzea ezarri zioten. Kausa honen alde hiltzeko prest nago, esan zuen ausarki, bere patua onartuz. Urte luzez, kartzelako zelula txiki eta isolatu batean jasan zuen. Egunero, haren erabakia proban jartzen zen eta zalantzak sortu zitezkeen. Hala ere, inoiz ez zen bere mundu justu baten ametsatik aldendu, besteak ere inspiratuz barroteen atzetik. Barazki sail txiki bat ere landu zuen iraunkortasunaren eta itxaropenaren ikur isil bat. Hamarkadak igaro ziren eta munduak haren borroka sakona ikusi zuen. Munduko buruzagiek haren askatzea eskatu zuten eta kartzelako ateak azkenean ireki ziren. Nelson, zaharragoa baina indarra zabaltzen zuena, nazio baten txaloen artean irten zen. Barkamena aukeratu zuen samurtasunaren ordez eta lider visionario bihurtu zen. Bere herrialdea bakera gidatuz, inoiz ezen damutu justiziaren alde hartutako jarrera ausartaz. Horrek irakasten digu ongiaren aldeko erabaki sendo bat hartzen duzunean, inoiz ez damutu. Nelson Mandelaren bidaia inspiratu bazaitu, harpidetu basku ere poraipuin legendario gehiago lortzeko. Gustatu zaizun baldin bada, gaur ikasgai hau aplikatuko duzun eta iruzkin ezazu zein istorio ospetsu partekatu behar dugun hurrengoan.